hiru espakatu lau. Orduen, gauzita, etorriko badu bizita, elkarteko lehendakari edo kezkariren bat, eta itzen dara gaudela, azarpen gutxi otogon ikusiko izango dituena. Zelako berezitasun eta poliak edo gozera. Eta gero pelikulek amaitzen zeniko, jentik gero badauen, baldau komentas, bideo zikutugu bai pelikulen egiliek berton, eta orduen jentik gale zen dagoen, komenta eurekaz, matiz teknikoek edo horrela. Orduen, okiko dugu, martxan horreka sortzen zen, batetik, izango dugu Los tesoros sumergidos de Cuba, hau izango 25 minutuko pelikule bat, Juan José Turrerena, eta gazteleraz izango da. Eta, segidan, egongo da 50 minutuko pelikulien, baso sonetu baten itzazoa Jorge Candamena. Ordu izango da pelikula bat gazteleraz, 25 minutuko eta segidan 50 minutuko pelikulien. Ikusten duzunez, lehenako izango da Kubako itxasuri buruz, eta bigarrena, egongo da, giza zuzen dute, Galizizeko postan. Gero zapatu arratzalde eta arratzaldeko zeitzaren ezetan, egongo da lehen hau, musika bat zen minutukuen, izan gara lanatzen los gigantes. Eta orduen, hor, pelikule, bideo musikal modu edo horrela, egingo dara, saltu, barrain handizek itxasuetan dauzenak, eta honera. Gero, segidun egongo da, larri bazen den bat, 3 minutuko oso korto laguntzue, Jose Carlos Landolararena, eta gero, Algodre bebez minutukue, bebe gazteleraz, Jose Antonio Valverderena. Eta gero amaitzeko da, ziklo guztize, bai pelikule bat, da Indonesiakue, eta bebai da gazteleraz. Eta hemen, baliko itxasuen, zaparritzen, eta horrelako gauzen, ikusiale izango dez. Bertan ganera, animali txikitzu eri buruz, honek itxasalditzoak, edo itxasaldit hori buruz, edo estuarrain kamuflatuak, edo probleman kanpak eta ala, delako arrakin buruzko pelikule izango da.